Pentsio duinen eskubidea ez da negoziatzen, baliatu egiten da. Baten batek, zalantzari bazuen, argi geratu da borrokatzeak merezi duela. Mobilizazioen bitartez, pentsiodunok lortu dugu gure arazoa agenda politikoan eta aurrekontuen negoziazioan sartzea. Hala eta guztiz ere, EAJak eta PPek adostutakoak ez ditu pentsiodunen eskaerak asetzen. Naiz eta akordioaren protagonistek etengabe bere lorpenaren onurak hedabideetatik kaleratu. Akordio horren arabera ez dago inongo bermerik hemendik aurrera gure pentsioen igoera KPIaren araberakoa izango dela esateko. Izan ere, onartutakoak dioenez, soilik 2018 eta 2019rako igoerak aipatzen ditu. Nafarroako eta Euskal Autonomia Elkartekoek RGIaren bitartez osatzen diren pentsioek ez dute igoerarik izango. Sostengarritasun faktorea ez da ezabatzen, 2023ra atzeratzen da. Eskaintzen dituzten apurrekin, pentsiodun askoren egoera bere larritasunean uzten dute. 3 pentsiodunetik batek gutxienezko soldataren azpitik kobratzen du, eta pentsiodunen 52%ak 1.000 euro baino gutxiago. Datu hauek argi adierazten dute aberastasunaren banaketa oso injustua dela, eta horrek bereziki emakumeak zigortzen dituela. Izan ere, beraien jubilazio pentsioak gizonenak baino 70% baxuagoak dira. Onartezina da, pentsio publiko duina jasotzeko eskubidea alderdien arteko negoziazio politiko batean bihurtzea. Gure pentsioak ezin dira alderdi politikoen eztabaidatarako txanpon truke erabili. Adostutako akordioan ez du bermerik ikusten aldarrikatzen dugun pentsio sistema publikoa errealitate bihur dadin. Bestalde, aipatu ere ez da egiten 1.080 euroko gutxienezko pentsioa. Pentsatzen dugu bizitza duina kalitatezko lanpostuak, pentsio duinak izateko eskubideak, ez dira soilik pentsiodunon aldarrikapenak izan behar. Horregatik, dei egiten diogu gizarte osoari, alderdiak, sindikatuak, elkarteak, dendariak, gazteak, emakumeak, autonomoak, langabetuak eta Tolosaldean bizi diren pertsona guztiei, datorren larunbatean, ekainak 9, eguerdiko 12, Tolosan egingo den manifestazioan parte hartzera. Tolosako udaletxetik abiatuko da.